Astu tranquile, txosnak prestasamen berritxiko plaza mondutiko gune edar honetan herriaretako ordezkarixen argien auzolanien mondut ezkelan ez hori, txalo zaparroi lehenengo tropelantzako, baixe! Lehenengo ebandoz da, hemen prestatu dena, txorni edarto, txorixu gozo, eoztxe, tortilla, beba, jarri bako txapoz tortilla, ekarritxe, sarda, bai, fresko, gure, bai, euski xebe, geuken kargaute. Eta berritxuko plasi, lehen zan elegantie, eta oinok elegantie, ipinitxe gaur. Hemen tropele derrabe, berro bat amar balagun, ondarutik, aurretik heldu die, markina xemendik etxe barritxi. Eta bizibletako, faltakuz, zakigu, galdu izena karregi bueltan edo. Baina, bueno, badoi, bertxuko plaza elegantie, betiaz. Eta gogoratu, laster ordu batetan hasiko dela, ekitaldixe, bertzolarisek, eskualdeko. Kotxe karabanatu epe. Hau bestiarrak eta gizaburuko heldu die, tortilla da guzti, eki bat, hor. Matila da tortilla, zinazanik eus, Bator, pixkanaka, kotxe karabanako jentie, Hori, txosnaki inguru. Ondo jotzen den, baina nire jotzen den. Bertxu zierra parka guztien, gogoratu txosnak konsuki horretik txinketak erosi behar dira, pintar peituziko duzu ez, bertxuko eskolako barkoien azpizien, alde batien dendien, denetari dendape. Inderra berreskuratzeko, tropele darra honek, aurretik etorri die, ez da ipan derritxek huego ondorutara gautala gitxita aurreztiarra peldu die.
eskualdeko ekipenan fase batia baina egon eta beste fase batia. Bagatoz ona eguzkiaren taize finaren erromez, zer erakutsi daukagulako gaurkoan bezorionez. Etorri gara bizikletekin, berdin kotxez edo oinez, modu ugari egon daitezke, baina bide bat baino ez. Kotxez oinez eta bizikletekin, bidea egin dugu papo, bide bakarra zeuk esan dozu, eta esan dozu alto. Jente multzoa batu gara gaur, ta urrengo baten asko, entrenamentu bat baino ez da hau, maiatzaren 7-rako. Dagoeneko ederra dugu, eskualdeko itxura, gaur arte gara milaka laster helduko gara zerura. Filosofia horixe baita, pausoa eta ardura, bide honetan bakoitzak utzi, dezan bere sinadura. Bai sinadurak batzen jardun da, hainbeste denporan zehar, ta herritarrek hor jarri dabe, hainbat kemen eta indar. Datu zehatzik ez daukat baina, entzun doda zenbait marmar, herriren baten iritsiei da, 150. Zenbaki utza baino gehiago, zenbat posta, zenbat ore, erakusteko badaukagula, desio adina molde. Naiz kolore iluna ekarri, edo eguzkia gorde, gure herriak behar baititu, pertsonaia kolore. Kolore asko batu behar da, kolore guztiak jagon, horretarako bakotxeak bere, apurretik zeozer emon, kantidadetik kalidadea,
dino eta egin jaramon, hasi gaitezan asko izaten, gero izango gara on. Gaur arte bildu ditugu hainbat, konpromisu eta datu, ta hasitakoa berehala, ezingo denez geratu. Gure esku dago ta eskuekin, ehunka sinadura batu, baina batuko garenak ezin, dira eskuekin zenbatu. Zapaltzaiek ez dabe gura, ez tratuta ez akordu, jarten deusku ez bide erdian, baldintza bat talau zoru, baina helburua lortzeko bada, hemen makina bat modu, ta Katalunian lortzen badabe, geuk ere lortuko dugu. Geuk ere auspotu behar dugu, han piztu diguten garra, bidearekin esan dugunak, horrere badu indarra. Naiz ezberdina izan eskua, ezberdina atzamarra, 11 herri izanagatik, borroka baita bakarra. Nok ez dau bere buruan jabe, izatea inoz maiten, horretarako naiz eta zarri, jo behar dugun aparte. Eskerrik asko etortearren, dozue hainbeste arte, baina ez zaitez bidean galdu, maiatzaren 7 arte. Hori da, eskerrik asko Iratxe Ibarra eta Xabat Gaiete Beitia berritxun. Bertzolari handixene ondi eta daz, eta eskualdi zorionez, hainbat bertzolari ondaukeuz. Da bueno, ekimenaz aurrera jarraitzeko, eskualdeko adierazpena irakurtzeko, hemen dokeuz da txalo bat azartuko duguz, Asier Txakartegi eta Saioa López mesedez, gure esku dago, lehartien mailako gure esku dago izenien, adierazpena irakurriko dabe, gaur gogoratu fase bati, amaieri emongo dutzegulako beste fase bati Asierie emoteko. Zegoena da, berbie. Eskerrik asko. Aurrein edabenetan gotagan, igual. Eberdi ondan hoi. Gure esku dago, herri dinamika modun jaixo zan, eta aurrera doie, herri dinamika modun. Herri txarrok batuga, eta batzen gabiz. Oin, beste pauso bat eitzeko sasoie da. Erabakitzeko eskubidera bidien. Maiatzan 7 begire gaz. Gogoz eta indartzu. Eskerrik asko da noi benetan, oin arteko bidie eitxe eitxik, eta gaur berritxun batzea eitxik. Berritxun gagoz bai,
Leartibaiko bizotzian esan leiteke. Hemen gara, Amoto, Aulesti, Berritxu, Etxebarri, Gixaburu, Lekitxo, Markina Semein, Mendixa, Ondarru eta Ziortza Bolibarko herri txarrak. Maiatzaren 7 begira gagoz. Ze erabaki nahi dugu. Eta erabaki ingo dugu. Ispazterrek iazko ekainean emon euskun lekukua on danok hartuko dugu. Eskualde osuak hartu dugu. 2316 sinadura behar duguz galdeketi antolatu alizeteko. Ta zenbat lortu duguz ba? Bakizue? Zenbat lortu dugu zen? Ontxe zakingo dugu. Bai, 5.459 sinadura. Zer esan nahi dau horrek? Horrek esan nahi dau, Leartibain erabaki egin nahi dugule, Leartibain be erabaki egingo dugule. Herririk herri erabakiko dugu. Herririk herri esan dugu erabaki egin nahi dugula. Amoton 81 sinadura batu duguz erabakitzeko eskubidien alde. Aulestin 281, Berritxun 271, Etxebarrin 311, Gixaburun 82, Lekitxon 1673, Markina Semeinen 887, Mendixan 179, Munitxibarren 157, Ondarrun 1219, eta Ziortza Bolibarren 128. Abenduan 11 Lekitxon alkartu ginen, eta arrezkero ehuntzen ibiliga. Primeran ehundu be. Horren adirazgarri da Lekitxoko agerraldi aretatik gaurko honeta egin dugun bide guzti. Herritxarron borondati eta babesabe biauz eta batu doguz. Eta oin be, beste pauso bat emoti tokete jaku. Gaur Berritxun batu gara, herritxarrak. 1991an udal ordezkarizak batu zirian, Gernikan. 86 urte datoz, apirilen 17an, eta orduan Bermio, Getxo, Elorrizo eta Mundakako alkatien deizari erantzunez alkartu zirian. Egun batzuk lehenago, udalak eratu zituen. Getxokua esate baterako apirilaren 4an. Jose Antonio Agirre aukeratu eben alkate. Eta Agirrek Euskal Errepublikiaren aldeko aldarrizain eban. Eta eskatu dutzen gainerako udalerrizei be alantxik eitzeko. Gaur herritxarrak batu gara eta herritxarrak batzen gabiltz Euskal Herri osuan. Erabaki nahi dugu. Demokrazia ez da horixe ba. Geure sasoia da, herritxarron sasoia da. Oin, ziez mietza osteko sasoie da. Galdeketarako itaune pentsauko dugu. Aztertuko gu, komentauko gu, eta azkenin, adostu ingo dugu danon artien. Horretako, galderi adosteko prozesu abiauko dugu herririk herri. Eta adosteko bide horretan, ehuntzen ekingo dutzugu. Herritxarrak batzen ekingo dutzugu. Izen be, atizabalik da gure esku dago ekimenera batu nahi dauen guztisentzat. Ekimen hau herritxarrona da. Zabala, sortzez eta izetez. Eta geure esku da alan izetien. Goguan daukagu 2014ko gixakate erraldoia.
Antxe izan ginean Lehartibaiko milaka lagun. 2015an milaka oial txosi gendu zan, eta Euskal Herriko estadizuak betetera jo genduan. Pasaren urtean, herri galdeketen olatura igon genduan, ekaineko herria dirazpenetik abizata. Aurrera goiaz, ez dago atzerarik. Olatu ganian gagoz. Geure esku dago eta Lehartibain be erabaki egingo dugu. Herri guztizetan, eskualde guztizan erabakiko dugu. Gogoz eta indartzu gagoz. Erabakitzeko bide horretan, adostasune lortzeko sasoie da oin. Kostu behitxekako adostie, bai izta? Baina geure esku da, eta lortu ingo dugu. Herririk herri landuko dugu adostasun hori. Ta maiatzan zazpixen, aurretik adostuteko galdera horri erantzunez, erabaki ingo. Bidin, udal ordezkarixek be batuko jakuz. 1979 txikona, Lehartibaiko udaletan ordezkari izen dizen alkate eta zinegotzi guztisek. 1991an eurena izen zan ekimena, eta herrixe batu injaken eurei. Oin, herritxarrona da ekimena eta eurek geuri batuko jakuz. Azkenin, garrantzitsuena, alkarreaz ekitsi da. Danoga bi errezkugamen, erabakitzeko eskubidean aldeko bidin. Bai, danon artean lortuko dugu. Dagoeneko bidiain jabe Euskal Herrizan, hainbat udal herritxan. Gu bidian gara, sinadurak batu ditugu eta on galdeketi adostera goiaz. Galderia adostera goiaz. Bagoiaz bai, Lehartibain eta erabaki egingo dugu. Ipasterrek hasi eban bidiari jarraitzeko sasoia dugu. Geure txandia da. Lehenengo eta behin, herririk herri, adostuko dugu galderia, eta gero Lehartibain mailan, danon galderia izango dana erabakiko dugu. Eta maiatzaren zazpizan, galdera horri erantzunez, erabakitza hartuko dugu. Herritxarrok adostuko dugu galderia, eta herritxarrok erabakiko dugu. Horixe data demokrazizen oinarriza. Geuria da hitza eta erabakitza. Lehartibain be, erabaki ingau. Aurrera gure esku dago. Eskerrik asko, Asier eta saioa, eta bueno, erabaki egoki bat